hementxe gazte batzuk eta laser hasiko ikusten diot eta lasaitasuna bukatuko zaie. Bueno, gaztek! Egunon, egunon! Bueno, eskerrik asko, lekua usteatik eta, eskerrik asko! Zer moz, ongi? Yes, guapatu jaten, Hameketak guata, hori da biharmena. Eta, ordaintzeko eta diru bauzute? Bai, biharko. Eta diru gehiago nahi zuen? Hola jartze gai. Bai, ezta? Modu erraxen gaina. Galdera batzuen erantzun eta kitxo, pipa. Baina, zu daukazu horpegia zu neko jakintzu izango zea. Garbi. Bai, eta gaina usarta eta. Zea, onartzen jokoa? Berko. Bai, bos baietz ordon? Bega, ordon. Bos baietz, mikroa eta harira. Bueno, bukaune duzu tarangoa eta dira bat egin. Jata. Bueno, gazte, izena? Eneko. Eneko. Dena tatuajiak eta... Asko ez. Hau, mene bauztu beste baten den lepoan. Petxutik oraino. Hombre, gau zerra, moda bat edo? Ez. Zimaz? Izateko era. Osa, ja guzteko gauza eta kitxo. Bai, ba. Eta zertzea, horiotarra? Bai. Hasiko gara? Bai. Denbora. Zein hiriburutan dago Familia Sakratuaren katedrala? Familia Sakratua. Bartzelonan. Denbora. Lehenengoan eta zuzen oso ondo. Oi, euro, txalotu. Hola, tal, ondo zizia. Lehendaizikoa asmatu 20 euro eta lasai. Ja pintxo batu da zeskat. Ja, bai, usta? Bai, ba. Ze, hemen atzo parranda inado? Atzo ez. Xobe. Beste biaguna bai. Bega, denbora. Zein materialez daude eginda terrakotazko gerlariak? Terrakotazko gerlariak ze materialez daude eginak? Bega, galdetu, terrakota. Terrakotazko gerlarik zertaz edekinak. Zein materialetaz edekin da terrakotazko gerlarik? Bueno, terrakotazko gerlariak. Terrakotazko gerlarik zertaz. Los guerreros de terrakota. Zein materialez? Zein material za? Terrakotazko gerlarik. Zer, guztia paria. Guztina, A ver. Guztina asko. Guztinezkoak, denbora. 55 segundo. Ordon, terrakotazko gerlariak zen materialekin daude inak eta... Guztina. Seguro? Ez, baina da. Baina bota. Galdetu duzulako. Bueno, barrango izut, ondo, zuzen. Txalo bero bat. Edo, guztina edo terrakota. Behiak, terrakotazko gerlariak. Batzutan galderan dago erantzuna. Ordon, zalantzizan ezkero edo ez badakizu, bota. Bueno, 55 segundo, 40 euro patrika. Zeozir ikasi duzu gurekin. Egunero zozik hartala. Egunero. Eta gurekin gauza bat ondo gehiago segurazki. Zertzea, ikasten zabintza lanian? Paron. Hain paron, hombre. Ikasketa bukauta da, paron. Bai, eta ze ikasi duzu? Denetatik? Hiru modulo. Hiru modulo. Bueno, sorte honi. Sorte hon. Berko. Denbora, zein herritakoa zen Sorotan Bele musika taldea? Lezo. Sorotan Bele. Lezo ustei. Bai, Lezo. Uste edo nahizu galdetu? Lezo. Lezo, bai. Denbora. Ez dakit zure musika... Txikita entzuten egin. Bai, Sorotan Bele. Bai. Hor, Sarriegi eta kompainia. Lezo. Sonatzen zian Lezo, horregatik. Lezo, son hau bai. Taldea sonatzen zuen oso ondo. Arrakasta, itzela, eta goia goian zeudela, ordon ja utzi zuten. Baina ez dira lezotarrak baizik eta onjarrikoak, bikingoak ditugu Sorotan Bele. Garro bai euro. Bai, hor, Sarregi eta kompainia. Sarregi, agur bat, laguna dut eta. Oso ondo, Lezo ez, baizik eta ondarribi. Hori ikasi duzu gau. Bai. Ondo. Eta minutu bat eta 5 segundo. Baina gaina, jaia, 4 minutu. Osa, ez ematen, baina 5 minutuan gauzak egiten aldia, Denbora, zein herrialdetan ospatzen da Roland Garros tenis txapelketa? Roland Garros, Frantzin. Seguro? Bai. Bai? Denbora. Minutu bat eta 12. Zertzea, tenis talea edo? Ez, baina ikusi bai. Ikusi bai askotan? Hor, Nadal eta Nadal ez dena, eta Federer zalea do? Bueno, ordo, Roland Garros Frantzian. Bai, zuzen, oso ondo. Txalo, bero bat. Parisen, Antxek, jak. Oso ondo, 40 euro berrize. Minutu bat eta 12. Bueno, hau, ni uste dut jakin guzula. Denbora, zenbat ziren dragoi bolak? 7, garbi, Bai. hombre. Denbora.
Banekienik zeo zer jankiko zenuela. Bat eta masei. Ordon, dragoi bolak zazpi. Bai. Ondo, zuzen, zazpi, oso ondo. Ahí va. Bai, ete birun ematen ordu. Baina ordu aldatzen txeki. Kauen lamar. Eta ordon marrazki bizidunak eta guztoko. Bai. Parriteko baek, balekoek. Bueno, bat eta masei. Denbora, noiz da ama berginaren eguna. Ama berginaren eguna. Ama berginan eguna noiz dek. Hoi izaten, zauzko estropak, noiz zaten. Abuztuak 15. Abuztuak 15. Abuztuak 15, denbora. Bat eta amairu. Ordon, abuztuaren 15. Bai. Da, ama berginaren eguna. Zuzure itzenekien. Zauzko estropak horrite jala bai. Abuztuaren 15, ez da? Bai, zuzen, oso ondo, Bai, oso bai. ondo. Venga, jak. Hoi deketan. Bertso euro, 60 momentuz, ez? 60 edo? Laurogei. 80 euro. Bai ba. Eta bat, terdi. Bat eta 80 euro, bai. Bat eta 30. Langabezian eta guri eskaira metxe. Gaurko Bai, jornala irabazten. Denbora, zeizen du erresilgo harri jasotzaile ezagunak. Ostia. Aimarri Errexil. goien. Seguro? Bai. Denbora. Zeba, batea etorri zezu burura edo. Bai, irudikatzen zu tipua. Ez oso altua. Disculpa. Yes. Bai, harri ez handiekin eta ondo molatzen dana gaina. Ba, Lan jatzeki, baina bai. Bai, ez? Hora, Aimar, irigoien, erresildarra, jatorra tipua. Bai. Bai, zuzen, oso ondo! Bertze txalo bero bat! Jak, hola, Bai, 9 euro. Aimar, eutxi goiari, Kriston tipua. Hoi jatzeki, Kriston tipua. Itxura alaik. Bai, oso jatorra. Bat eta berrogei, oso ondo. Bueno, ja, 1 euro patrikani. Bai. Denbora, Ixa taldearen edo X taldearen otxokumeren atzaparrak estalia daude. Zein da material horren izen zehatza. Bai, zen arranua. No bet non garrak zen materialetako itok. Ixa edo X taldearen otxokumeren atzaparrak estalia daude. Zein da material horren izen zehatza. Utxe datorro. Amantium. Amantium, bai, denbora. Amantium de Teruel, tonto ella y tonto él. Ez, lo ditan esta gauza, Jo jatzeki. Ordon, Amantium. Amantium. Seguro del Amantium. Sí, ez dela lehenko zaiko inozen. Oso hurbil. Ez da Amantium, baiz da Adamantium. Etzeko. Garre bai euro. Bai, Adamantium da, bueno, nahiko antzekoa, Hortxe, baina bai, ez. Hoi, lobezno edo horre, bakizu. Bueno, bita sei, ondo, uste dut handikan 80 euro ituzela patrikan. Konten gai beste. Konten, momentuz Bai, konten. bai. Bueno, eta... Denbora, eguzki sistemako zein planeta dago, eguzkitik urrunen. Hoi, garea trampaek. Urrunen. Leno Plutonuan. Orain? Kendin dilek. Orain, Urano. Urano seguro? Neptuno. Neptuno? Bai, Bai, bai. bai. Denbora. Zein da? Mercurio. Urrunen, ez hurbilen, baizik eta urrunen. A ber, eguzkitik hasita. Eguzkitik nortzu, a ber. Eguzkia, Mercurio. Mercurio, Venus. Venus, Lurra. Lurra, Marte. Marte, Júpiter. Júpiter, Saturno. Saturno, Urano. Urano, Neptuno. Neptuno, eta Horte. hortzen. Bai, zuzen, Bai, Neptuno, oso ondo. Bai, ba. Txalo bero bat. Askotan asmatzen dute, baina ez fiatu beti, Ez, Eta zuek da, Pluton 2004 ez da planeta. 2004an, ja fuera. Nik etzekin nola... Oito, nola dakizuzu hori? Non maiten entzun da. Bai. Gero ja hori nondik etzekin. Bueno, ba, bito eta bi. Aitzongi aizea, bainik ez dut denbora erdia gortu. Bai, ba. Eta 100 euro ez uste du. Bai. Bueno, a ber, denbora, Gipuzkoako zein herritan sortu zen Linton Town musika taldea. Zestun. Seguro? Bai. Bai? Zestoa. Bai. Denbora. Ozara, ja zure guztoko musika Ez. edo, aiztare? Zein da zure guztoko musika? Heavy, metalero, metallica... Punka daula. Punka! Bueno, ordon, Linton Town, zestoa harrak. Bai. Bai, zuzen, oso ondo, oso ondo. Jode, jak. Bien. Ja, 120 euro ja. Bai, ba. Eta 28. Denbora erdia bentsia gortzear, erdia. Bueno, denbora, nori izan zen Mister Espainia 1989an. Mister Espainia, 1989. Puta, ja. Bai. Parkatu.
Mister Espainia 1989 zen izan zen. Espainia 1989. Baleko hor dut. Bai. A ver, Jorge Fernández. denbora! 3:08. Hala, Jorge Fernández. Ni nire bura aurkezten nuen zertamen horretan. Ez da ikusten, Bai. itxurariko dira bazteko, Mister Espainia bat? Guain ez. Orain ez! Bueno, ordon, 1989an, Jorge Fernández. Jorge Fernándezek eraman zuen Mister Espainia. Da bai, oso ondo, Mister Espainia, Jorge Fernández, oso ondo. Jak, haure Jorge, kriston tipua. Hau ez da oso erraxa, baina zurekin auskalo. Zurekin nortuaki. Denbora, zein argazkilarik irabazi du 2013an komunikazio eta humanitateen Asturiaseko printze saria. Bueno, esaten dut, Príncipe zein Asturias fotografoak argazkilarik irabazi. irabazi du 2013an komunikazio eta humanitateen Asturiaseko printze saria. Epa, mitxato. Etzekit, paso. Paso, neso bat bota hola, bota erre, ez? Joaquín. Joaquín. Bai, Sabina. 33 segundo. Ordon, 2013an komunikazio eta humanitateen Asturiaseko printze saria, baizu norak irabazi zon? Argazkilari batek, eta izan duzen, Ani Leipovic. Claro. Claro, hain bai entzun da. Venga, karego euro. Hola xe. Hala ere, bainikan 120, ezta? Bai. Bueno, ondo zoaz. 3:33. A ber, ikus ezagun. Denbora, zeizen du De Gas abizeneko margolari frantzesak. De Gas. Ez dakiz zer, De Gas. Margolari frantzesa De Gas abizena. De Gas abizena. De Gas. Margolaria, frantzesa. Izena? Venga, De Gas. Paso. Izpota izen bat motel. Emanuel. Emanuel, denbora. Emanuel, margolari frantzesak izena zuen Edgar De Gas. Edgar, Claro. Bueno. Edgar De Gas, ez Emanuel. Baina bueno. Jarretu barrio, venga, 4 minutu, baina minutua falta. Ba. Eta bueno, aizea, 100 euro patrita, oso ondo. Bueno, ez dugu modernizazio eta guzti hau eta kontrolpean. Sare sozialak eta dominatzen duzu, bai? Puede. Baga, denbora, zer esan dute TT Letrek Twitter sare sozialean. TT. Tete. Twitterren tete ez esan Ez omen du erabiltzen Twitter. Vale. Trending topic. Trending topic, bai? Bai. Denbora. Trending topic, Eta zera trending topic. Bueno, Tete, zure ustez trending topic. Bai, zuzen, oso ondo, 100 euro, oso ondo. Taka. 4:12. Guainek baitiko segundu batzuk. Eta, bueno, hau ez da punky, hau musika da, euskal musika. Baina ez da punkia. Euskal musika ebazio pankila. Badaki, baina baita hau ez dela, badaki badola. Bota ardo. Eta oso ondo. Demora, Nortzen Tapia trikitelairaren bikotekidea. Leturia. Seguro? Bai. Bai? Denbora. Ordon, Orioko punky batek Tapia eta Leturiaren entzuten du? Lokalen da jarri izan da. Bai. Garai batian, ez da? Bueno, erantzun zuzena oso ondo, Tapia eta Leturia. Oso ondo. Taka, 8 euro. Tamen punky taldea eta Euskal Herrien oso ezaguna? Eskorbuto. Bueno, Eskorbuto, hori da. Horrezok Eskorbuto, Evaristo, Ba. eta tropa guzti hori. Años 80ko asko. Bueno, a ber, denbora, gorputzeko zein ataletan dago erradioa. Beson. Bai, seguro? Bai? Denbora. Bueno, ordon, erradioa besoan dago. Bai, zuzen, oso ondo. Jak, 9 euro. 4:25, jak hau laxer. Bueno, 4:25, eunta produzion, zenbat? Egun da berrogei, jo. Eunta 60 ja? Vale, ordo. Eunta 60 euro. Berrogei galdu eta irurogei irazi. Amigo, eta bainikan, 4:25. Bainikan 35 segundo faltan. Bueno, zeitxe berdi ordon? Bota. Venga, a ber, jara ezagun. Denbora, 6.1940 urtera arte, zinema euskarri bezala erabiltzen zen plastikozko materialak.
joder. Ia 1940 arte zineman erabili izan ziren plastikoa. Berdin. Paso. Paso, bai? Bai. Denbora. Lauta berrogeita sei, hombre. Galdera, ja, egiteko zaila. Biden astuta, ja. Horretka, gero gogoratzeko ere zaila. Bai. Eta erantzuna, etza nahi zaila. Zeluloidea, ez, Bueno, behin entzun da bai, ezta? Klar, ez da, Denbora, Bibliako zein pertsonaren semeak dira Sem, Kam eta Jafet. Zer? Sem, Kam eta Jafet. Bibliako zein pertsonaren semeak dira. Biblia. Biblia, bai. Bibliako semek, Jan eta Set, Kan y Jafet. zenen semek. Hijo de... Noé, ¿no? Azkar. Baldakizue. Abraham. Abraham. Lincoln. Ez. Denbora. Abraham zer. Abraham. Ez, Noé, emakumea, Noé. Nik ez. Bueno, karre bai euro. Bueno, baina, gaina partida 5 minutu. Ba. 5 eta 6 denboraz kanpo, orduan etxun bale jo. Zenbat diru? Zeida. Ba, 80 bai, 3, 4, 5. bai. Bueno, 120 euro. 240 irabazi nahi. Segun ze proba egen. Korrika de asko ezin ditin da. Zik ikusi. Bikoiztu ala zerrez, hori da kontua. Ez da, jola ez da etorra ditu. Bai, jolazteko... Bai. Ausarta, bai! Bai. Venga, amor baiet! Kameratan, desirutan hau irabazteko. Ja irabazten duzun. Venga, proba eta tita. Ez behar daulako jente ausarta. Habemos proba. Ota. Smartphone ez diren 3 mugikor lortu behar dituzu. 3. Eta hori egiteko, 80 segundo, ja! Venga, 80 segundo. Smartphone ez diren 3 telefono Mugila mugikor smartphone dekazue. Bueno, etxe, jubilazio etxea. Petilla ez dana, zarrak. Olako hiru Hori da. beritxin. Jarren etxea mentxe dago eta... Perdona, tenéis olako mugila dekazue, momentu arte. Hala ere, hada gure produziko telefonua. Olako mugila. Hola, eskerrik asko. Patxa Alonso. Ez, pintzat internetekin. Hotxe, joder. Eskerrik Eskerrak asko. erdi errenka da bilera. Hori, Listo. errenka da bilu, korrika. A ver. Ja, iru. Bai, denbora bai. Bai. Bai, denbora, a ver. 3 lortu bat zenitxun, 80 segundotan. 3 telefonak hementxe daude, eta denboraz... Ondo, nartuta! Ondo, proba gelditxuta! Zorionak, Eskerrik asko. hortxe, gero voltatu telefonuak. 120, 240 euro! Txalo, beroba! Ondo, ezta? Berko, hola, hostia. Hola, bazio, ketxetik ateatzea. Bueno, hor erronda, horrendu gabeutzi duzu. Eta 3 lagun zineten 4, 5 bat ere, zer daiteke horrez? Patze momentekin. Vale, Iban, Tori, mani joa pintxo bat agatea. Bueno, bilatu beste bat etorriko nahi laizte. Zuzendari, gero arte, Agur, ondo pasa.